Bai, desberdina da pixka bat, nik ikasi duten guztia urte hauetan saiatzen ari gara gaztiei transmititzea, ez? Eta hortan gaude, lana polita da, desberdina da, bino gustokoa da, netzat behintzat, eta horrekin pozik eta kontent. Hemen egon gara berarekin urte asko, eta suerte ikaragarria, laguntzen dugu egunero eta gauza guztiekin, ez dauka pretzioa. Bueno, ez da beste biderik, egia esateko. Gaur esate baterako goiz hasi gea, 8:10 gutxitako hemen ginen, eta oandikan hemen gaude, oandikan ez dute bukatu, oandikan fizikoki saio bat egin behar dute. Nik ikasi dutena da, hau da, lan eta lan. Ez dago beste biderik, maila oso goiko maila da, nahi baldin baduzu goiko helburuak lortu, eta hortako ez dago beste biderik. Nik uste dut osasuna Euskadiko golfan buruz nahiko ona dela. Daukagu gazte bat, Jon Ramekin, goi mailan dagoena, gauzak oso ondo egiten, munduko limixikoa izan du da, azte mordo batean, eta gero bain behitu behar duguna da gaztiei. Eta hortan, arrobi nahiko polita dugu. Bai, oso zaila da pasu hori ematea eta gero mantentzea. Gauz bada, goi maila ailetzea, egila da hor mantentzea urtean zehar oso zaila da. Hor ikusi dugu bizitzan zehar, limixikoa zaude munduan eta gero solo batean sartzen zea eta oso zaila da mantentzea berdintasuna hori, hori bizitza bezala da, batzutan ondo, bestetan ez horren ondo, eta zaila da, zergatik mentalki oso indartsua izan behar duzu. Zergatik izango die momentu askok oso gogorrak, bakartiak ere bai, zuk atetzen zaitxetik eta joaten zea 5, 4, 6, 7 aste, bakarrik askotan, eta gauzak ondo atetzen baldin badie, primeran, gauzak gaizki atetzen baldin badie oso zaila izaten da bai. Nahiko zaila, egia esateko, ez du horren beste denbo, ia bertan dago, lan hau oso luzea da, gaztiak listatu behar duzu, limixiko pasa behar dute profesional mailatara, gero hor oso ondo egin behar dute, eta 3-4 urtean hori lortutzea, nik uste dut nahiko zaila eta gogorra izango dela bino. Guain hasi gea eta esperantza horrekin egiten dugu lan, eta ikusiko dugu abertze gertatzen den. Eta espaldin bada Pariseko Frantziko Olimpiadetan, urrengo Olimpiadetarako izaten dugun bakarren bat.